Getxo Europako kirolaren hiria 2014 saria edo rekonozimentoa jaso genunean, bai publikoa zenean eta bai bereziki Europako legebiltzarrean egon ginenean, azaroan sari hori jasotzeko ekimen berezi horretan argi eta garbi izan genuen, nolabait rekonozimentu bat zela orain arte Getxo kirol eta jarduera fisikoaren alde garatzen ari zen apostolaren aldeko rekonozimentua zela, eta rekonozimentuarez gain sari hau baliogarria izango litzatekeela guretzako azken batean bultzakada berri bat emateko jarduera fisikoaren alde egiten genuen lanaren alde eta kirolaren alde bere hainbat adierazpen netan nolabait, eta hala arituko gera 2014 urte honetan, urte berezia beraz Getxostarrentzako eta Getxostar kirolaren esparru honetan lan egiten duten Getxostar guztientzako. Eta gaur, hain zuzen ere aurkeztuko dugu programazio berezio 2014 urterako, eta nik berriz ere azpimarratu nahi dut, azken batean orain arte egindako lanaren inguruan egindako rekonozimentua dela, eta hor dagola bai Getxo kirolaren gure entitate horretan lan egiten duten langile guztien lana, eta hor dago ere herrian kirolaren alde eta jarduera fisikoaren alde lan egiten duten elkarte eta pertsonen guztien lana. Lan hori goraipatu egin behar da behin eta berriro, azken batean rekonozimentu horrek lortu dituztenek guzti horiek dira edo gera, eta beraz hori azpimarratu egin nahi dut gaur ere. Baina gaur aurkezten dugu programazio berezia hurrengo urterako. Bultzakada berri bat emateko, ilusioz beteta, energiaz beteta, eta beraz bide horretatik jarraitzeko apostua aurrera dijoa, eta hori da importanteena.